zuzenean denak asko jenera. Azaroaren bostean, Azkoienen elkartuko garela Agerreko euskaldun eta euskaltzale guztiak, hausnartzeko euskararen alde egin behar dugun norabideaz. Egitarobo para hongo da, goizean hongo dira tailerrak, pixkate haizeak esan duen moduan, ba, gogoeta estrategiko bat emateko, eta ikusteko, ba, zinten, euskararen etorkizuna, ba, zonaldean, ez? Gutxienez, ba, guztion artean, ba, dostasun batzutara iristeko eta elkarrekin batera jotzeko. Goizean tailerrak egongo dira, gero herri bazkari bat, gero arratsaldean pilota partidua eta amaitzeko kontzertu, ez? Egongo da itzulpengintza zerbitzu bat, egongo da ere, ba, aita eta mentzako, ba, ludoteka zerbitzua, ba, beraien parte hartu ahal izateko, eta bixo eta egun polita izango dela.